taldekideak ere hemendikat taldearen eskutitza kantua abesteko asko entxeatu dute. Izan ere, astean zehar eskolan musika gelan egin dituzte entxeguak eta asteburua iritsita lasaitasunen tranquil egon beharrean orduan gurasoekin egiten zituzten entxeguak. Gaurko ikuskizun zoragarria prestatu dute gaurko eta uste dut gainera hemen pankartaren bat ere ekarri duela norbaitek. Hori saio bukaeran gero Eriki galdetuko diogu. Venga, txalo bero batekin hurrengo taldekideak ere taula gainean hartuko ditugu. Eta erakutsi pankarta horiek, eh? Apa, kuadrilla! Bueno. Apa. Eta venga, txalo, hie guztiok! Hori! Venga, pankarta hori begora! Hortxe publikoan lagunak animatzen! Idoia! Zer moduz! Gaur beti bezala zuta Balator! Ulala! Bueno, ze txalo zaparra! Bueno, ze polita gure boz lagunen eskutitza, ez da? Bitu, txalo hau zuentzat da, eh? Zuentzat! Zer moduz? Ondo! Bai. Nore torri da ona ikustera, a ber? Nore torri da ikustera? Ba, gure laguna. Gure zuen laguna eta zein gehiago? Bueno, nola deitzen da zuen laguna, lehenengo? Maitane. Maitane, kaixo, Maitane. Eta zein gehiago, a ber, porque kartel batzu ikusten ditut hemendik, eh? Gure neba, kas, aizpak, eta aitona, kamona, eta... Osea, familia guztia karri dute ona. Bai. Ikusten duzu? Eta zein da hori, a ber, zein da? Aita. Aita ere bai. Oso ondo, bueno, zer moduz kanta, ondo ere bai, erraza izan da edo zer? Bueno. Zer, pixkatzaia ikasteko edo zer? Lehen.
Lehen. Bueno, alare asko ensaiatu duzuela ikusten da, eh? Porque oso oso ondo atera da, ¿está? Bai. Bai. Oso ondo, neska. Bueno, pues azkenengo taldeari emango diogu paso, ya. Txalo bero bat hau, eh? Txalo bero bat, gure gaztetxoi. Txalo bero indartxu hau. Izan ere.